παλιά πεσπιατήκαμε με μπασκαλιά περπατσένε. Ας είναι η σωστή άλλα ράσα λέτε, να ισχότενε ούν όρτα καφετήρα, με τα γεια, δεν αν τσακώ μπασκαλιά περπατώ. Τα ουρήγκο γονίαν πόστα καλίαν οχαϊκή, τα γεια. Γοσαλιο τα τσέα, γεια στην τσέα γοητσέκο σεϊτάνο, τα τσέγγια νορμαλκή. Ορδόνατε, τα καουσα γουσία καρτού, τα Claro, bizitza osoan ibiltzen gara, nahi dugun tokitikan eta olago bati, pues badakizu. Ezin egona edo ezintasuna baituaren sensazioa, pues hori da. Eta beldurrak eta pues dentik etxekoekin egon nahita eta ezin ta gainera ezagutu gabe, nola den, gero ikasten denin edozein tokitan, pues laketzen zara nola bai, eta lasaitu, eta bina hasierakoa da hori. Bai, biria, ni bildurra izaten, bueno, ondo ikia biazi eta laguna joten dian ea zeineke bai, haber etorri dian eta zer etorri dian eta ongi etorri dian eta esaten zu be, nire semia ikusteatik antzer bat epasa ezke oro ezka horrekin aber bidea ongi bukatu den estripu gabe ez ezka hor. Dena ongi joan ezkea, 8:30 bidea. Gelditu bi hiru tokitan, zerbait jertzeko eta komunetikan eta pasatzeko eta tirala. Kanpotikan pentsatzen da, isiltasuna handia dela eta hori dela. Egal, toki batzuetan bian normalin gehiago da soinua. Bai, igual momentu batzutan isiltasuna da, baina gero oiuk eta bai, eta holako tokitan pues igual jotzen dute, beti badire problemak eta ez da isiltasuna pues gabaz, bai, bueno. Baina gero beti aditzen da pues ondokoaren grifuk ez dakiz zer ta momentu batzutan nik benpin gaizki, eramiten hori zaila da. Ni beti amesten hori kanpoko baserri baten bizitzea inor gainin edo betin edo ondun izan gabe eta Xavier Usabiega, mila esker, arratsaldeon. Solasteina musika ditzen gutxita, solasteina de bai asko. Pilotok eta kopilotok, eta musika jarri jatzean joten gean, musikakin normal joten gean. Eta irrati ere bai, batzutan, ja Madrid aldea jakentzen dugu, bestia jarri horra biltzen gean. Berbizka aliatu hor duko, eta dugu, bueno, hemen jartzen da bueltakoan, euskal irratia jartzen da, eta benga, igual arratzaletan partiduak, haber pilota partiduak, eta nala gozten, eta hola joten gean. Neure alaba miarrez, zer dun horrela nigarrez, ireia untziak eginik ziauden. Ez dakit askotan utentzia pentsatzen eta egin zerna, eta ez asko konturatzen musikan aldaketak eta gauzak eta irrati ez esaten duten eta jaburua dago beste gara joan hartza beste topien. Tokiak egina gelditzen da nik uste Usaiak eta
usaiak eta soinuk, zikina, hori ez da aldatzen. Kartzela berritan ere segidun, hartzen dute usaia. Bai, gorotz usaia eta gure gorotza gainera ez da. Eta bai, bai, hori da, zikina dena, soinuk, bortitzak, burnilak, burnila uniz, da, hola, soin hori kin, kan, atik. Ez dakit, kanpon bez, distraitzeko dugu bista ere, eta horrez, eta orduan gelditzen zara horrekin. Eta pausuk, eta pues, hori da. Giltza, giltza undilak sartzen dien, klak, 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 klak. Eta isteko moduk, ez dute itxitzen gu bizten dugun bezala. Eta kartzeleroren arabera, pues, kartzelo batzuk gorrota undina dutena, jiotzen dute atia, bino, eta hori goizin, jiki berritan, egurdin, azkeneko orduan, pues, jendea unitz pues, du aguantatzen, eh? Klan, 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 klan. Batzu, joaten dugulako barra hondi batzuk. Gero barrotek eta pues, direla moztuak eta konprobatzeko. Eta horrekin, pues, egiten dute, damba, damba, rekuento. Eta ba, da, dena, pues, alterazio bat. Dardar bat indena, gauzak eruditzen direla lurrera. Binoan, estresi gabe inor ez da bizi, nik uste. Beti badire tensionik, eta orduan, pues, tak, tak. Eta egunero, eta Espainiako kartzeletan horrela jekintzen zara. Oiu batekin, bat toki bat zuta megafonia, eta kolpik. Eta, ja, ete, bueno, jendia batzuk igual, pues, lo egoetan da, orduan, dena gernatzeko, da itzaki horrekin, pues, Jesu Kriston kolpik. Eta normalin burnikin, edo giltzakin, bertze burni baten kontra, eta orduna gero hasitzen dire. Klak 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 bam. Klak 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 bam. Ta marrate bali mere, pues amar, edo bali mere 30 galeria, edo bueno, pasillo edo, pues hori. Jatxunko berrazio izaten. Eta nire pasa eta han zeatik han pasa. Arko hortik han pasa eta jazta. Hori bai ekin doi hartu zu denak. Eta nik izaten dut justifikantia hemen operazioa dut eta zea. Torren jo batzu sartuak eta justifikantiak eta bestela dena pitatzen zaio. Ja, hotxu goea, ja. Urduritasuna, eta beti, nerbiok, eta, bueno, ni nu pensatu, bela, istripuenak eta gauzak, bada jendia, nitz pensatzen duna, eta, bino, bueno, bino, nerbiok, bai, zen beti pasatzen da zerbait, bai, ez dira sartzen, sartzen dire bertzik, ok, falta, papera falta dela, ez da ikizan bueno, beti. Lemizi konturetzen zea, bueno, preso bezala zaudela, etzu pasa bita, zea bako txien burna, ate bat intzitzen da, beste irikitzen da, beti galtitzen zain txoikien, hau bat beste eta hor zaude sensazioa oso rarua. Zu pasa eta erra. Hori da, euren politika, dispersio politikan barrenen ere, beti problema sortzia, zen horren inutilak ezin dira izan. Bino beti bada zerbait. Momentu bat zutan hortza uste, jende pila bat, hor, beha kontrolatzen dutela dena. Zugu ditzen zea. Zaila da, pasatzen dire bizitako la saiak eta bino normalin, bizita da, bisa da, hobiak. Bisa bizetan, bueno, pues, ja, lasaitzia eta pixko bat, denbora, eske denbora. Ez dute dena da, 40 minutotan, eutxin behar dira. Eo zin gauzetako zei, eta importa deus, bat zertzen mandu mezu bat, atzeko untalako prisateko igual, ordu laurden bat gehioan itxoiken, denak atea irikitzeko, atetzeko berriz, eta
Gintzen dutela nahi duten guzia gurekin. Eta kanpotikan ere, sartzen direnen arte, pues ez dakit nondik pasatu, ez dakit zer denak, azkenin aletu eta relojuari begira, eta zaila da, zaila da, hor bisitetan, ja, bueno, eta bisetan, bueno, bi ordukoetan, eta uff, bai, egoten zean bazkaldu eta ordu etorri arte eta zea eta egin zaizu eta geho zei joan ordu terri bihurtu. Bilo, ja pasada etortzen dien, ja pasada hori hori egin da, oso lagur egin da. Bai. Momentu batzutan, bai, ez dakiz, ostia, konpentsatzen du nolako biajik egitea, pues, ja telefonoak eta boin badire, dei geiko, pues, bueno, lehen etzen, eta orduan, ostia, azteko bisita zen, aizia, eh? Claro, dei bat, dos minutuko dei bat, hilaute osoko. Astierdia osteguna, amabitardiak aldian deitzen du eta ja. Ui, bos minutu ba, ze pasako zaio, nizto telefono ongi, ozer bat epasu zaio ero, ez du deitu eta. Bai, aztu zaio, ze haitien nahi nintzen, jende asko bat zeon telefona esket, zai eta berandu intzait eta behitien zaizu momentu, amar minutu ordu lorden bat, geruo, luze egiten zaitu. Niri telefona guztan intzait, eh? Hemen, ja, bueno, pues, nahi hau dut zuzenin, minio. Oste, etxera deitzia eta... Eta bozatekan abaritzen zu ze nola dagoen bere animua hortzea ja. Bai, bai, plazerra. Bai. Non erranen, nion erranen azken urtetan joateko Alicanteraino bisita kristalen egiteko. Eta deiarekin nahikoa eta kriston, ni sensazio honak bakarri, bueno, bost minutuko direla. Eta ordon, ertzaude, eta mozten da, osea, da elektronikoa, bueno, informatikoa orduan mozten da. Beak esaten, bueno, ama, jo, ja bukatzen nahi da. Beak, han kontrolatuko du zerbait, beak esaten du, bukatzen nahi da, eta, ja. Hau txa, joder, mundu bat, eta denbora, motza. Horrere mugatua, denbora beti gilotina bezala. Bino bai, dena zaila, eta ez dute errasten, bestea inor etortzen, eta tranquilo, que, vale, no, que le vamos a tratar bien hoy, pues, kontrakua. Ta. Estres. Jo beha da, atetzen da beti umore honakin eta zeakin eta beti oso positiboa atetzen da, ez du, jotetzea guztu, ezea, hori du, eta telefonoz albaldu madure beti, oso ze animo, animo bai, zuetan. Bizi, eta ikasi zure buruari buruz, eta pixko bat zure indarrak eta zure ez dakit, egin dut dintik, meditazionik eta, behar da pazientzia, dentarako hori da. Ezin da pentsatu, bueno, hemendik hogei urtera teiko naiz. Nola, osea, sartzen da kriston ansiedade barren, nola. Eta jende egiten du, pues, bueno, bakotxo bere planak. Pues, bueno, pues, bate sei laute bertzik bi urte edo ziklu. Ola, bueno, pues, ez dakit, motzago den aparatu. Gero, eske bada horre kontrarrana zean, gero ez da astirik diustarako. Han. Beti dago eurek, osea, pues kontaketa ez dakiz zer, orain dutxa do eta ez da denbora onitziko la lasai egoteko do ba, goiz bat hartu behar dut ez beti euren menpe egotiak pues ez dakit, bino kontrolatzen da, hasieran beldurra ematen du.
nola hostia gonen naiz hemen. Iten da luze, luze. Eta gero lortzen da, ez da giburuan ez egiten duen, bineo kontrolatzen da. Eta gozatzen duzu, gainera badut ordu batzuk hemen bakarrik egoteko eta saiatzen zara horik luzatzen alik eta izton bakiak, izton, ez dakit. Ezkean bertzera daude, bez pentsatu olako gelatxo bat, antxe. Eta dios egiten ez duna do, ilusurik ez duna dola, pues pasatzen da, pasatzen dena. Hamburuko gaixotasuna dire, normalenak. Ze egiten dute, pues, jendiei pastillaz hase, eta jendiei goiten da lasai, bueno, lasai, pues horrela, bino... Behar da zerbait, eta behar da ilusioa, eta bertzela zaila da. Eta, bai, bai, ni konprobatua dut, ni bizitzen ala naizela olako gelatxo baten, behar aguatze bat, zulo bat, bueno, bestela kaka eta pizza kanpun egin, eta ez da gauza, eski ez da dio zebiar. Zaten da, izugarria. Geo berriz jotekoan ja, gelditzen zea, tristura batekin ja, berriz horrengo arte ja. Txapeldunen ligarako sakatze horik, epa, ospatzeko modurik ere izan zuten Gipuzkoarrek, eta aldiz, pasaden demoraldian, lau eta gutxo galdu zuten, naiz eta neurketaren lehendabiziko ondu betean, hainbestean eutsi zioten, Atletico Madrid irabazte horri... Oso luzeiten da hori, biria. Eta nekia eta dena, sobera, ja urtia nabaritzen dira, baina horremestu urtia ezurrak eta denak eta viaje luzia da eta, bai, sensazio ez da egitea. Nola arkituko zuen zer, zera, eta jo atetzeko, pues, guztua orduan, guztien zu bezarka deman eta goten zehaz solasten eta familia pixka bat eta zera, ja, tranquila torta atetzen zera. Bestela, ez dakit. Nitxe gutxikoa naiz, eh. Ja, bueltakoan, ja, esateko, bueno, ja. Jarri zazu ni normalki aldatu, jarri zazu zea, ja, hemen, ja, Euskal Irratia itzen. Sentsazio itxien zaudela. Ja, hemen zaude eta, ja, bueltan eta... Hemengo notiziak, hemengo gauzak eta pixko bat. Hori da gure esku ez dagoena. Bueno, lehenik eta behin, Atletico Madrid Reala, Perez, zelai gaiztoa, bi zentral... Bai, bai. Klan, klink, soinu horiek eta kontaketen soinu eta oiua eta oso txarra da. Bai, bai. Papa eta giltzenak eta ostia hi, egizue, bertze, eta denak, eh? Bueno, gero, hori jendia drogatu egiten da kopeta naino, pues hori ez dute sufritzen. Hori, bino normalin, bai, bai, horre sortzen du kriston. Estresa, hola. Klan, klin, dire soñok, burnizkuak, dire... Bai. Guantanamontze paratzen dute, musika. Eske, joder, nire honetzen... Baldenboron bola batin zazpiterritako paratzen duten megafonia, baina... Hor, nire lehiua hemen, eta hor... Eta ez da gizertzen, 40 principales edo gogorra, joder, eski ezin da leitu, ezin da egon, venga, eta tira, eta bat, eta bertzi, eta bertzi, eta ostia burua, azkenen behar du, pentsatzeko,
ez zainbertze estimulu kanpotik antzartzia da. Do argila, argitasuna ona da, baina beti argitasuna do. Guk batxugu gure zikluk eta gure badakite. Badakite, horregatik. Aldatzen gaituzte eure nahi duten tokita. Dizi, ostias, nire nahi dut honen ondun eta horren ondun. Pues, badakite lago jende normala dela ez ez. Pues, noren tartin, pues, eta igual goizko bitan, zen direk grifokin, eta pues, ostias natu eta ezin da lori. Eta hude ziegak hola oso jende ernatu. Kontaketak gabaz pasatzeko. Eta legala omen da, hori hori ezin da izan, osea, zortzi hori. Gero bai, denborakin, eta horregatik, bueno, ikasten denin dena, aldatzen gaituzte. Hori da, dispersioaren, pues hori, seguridade, behin ikasten dire gauzak, pues, aste batzutan, hilaute batzutan, orduan zaitu dute, den aldatu. Orduan berriz, pues, beldurrak, eta ezin egona, eta hori da dispersioa, eta hortarako ere biltzen dute, pues, personak, ja, zure gauzak antolatzen dituzu, nizu badakizu soinu gura dela hango atia, orduan zenba denboran etorriko dire dena, nork erami duten, ez dakit, eta ja, tokiz aldatu aldatzen da dena. Edo ziega berri bat insartzea, pues, da, pff, ez dakit, pues, etxe zaldatzea bezala, kanpun. Eta, joder, bi astetan, hiru astetan, ja, ziega da, niretzat menpitze, pues, nire gustura paratu hori, eta ja, ostia, gustura. Ja, ati izten dutenin, eta, maiten du, bine, oala da, eta nire guztu, bertzin kasutan ere, alezean dela. Pues, bat duzu dena, eta garbila, eta aldaketa, ala. Berriz hasi behar, berriz, eta hori da. Hori, horregatik erabiltzen dute, eta horrela jaten da, persona ahultzen eta nekatzen. Hala da, ose, elburua da, pues, bueno, jendiera zuntzitu eta pues, ideak aldatzea edo benpin ja amore matia. Hoixe da. Dispersioa. Ginen eta antzarrera eta dena ja izperon bizitatzako ja. Eta deitu zuten familia, no vengan todos. Gilo han movido. ¿Cómo? Si nos han dado de que estaba aquí, el tenemos, y hemos venido desde Navarra. No, no, pues lo han movido. Eta goan ja, espetxetik enatea, kampuan ginen, la kotxea joteko orduan, txefron eta ja. Eta behire, bizitera jatxitzen izela, no, no. Tienes traslado. ¿Y cómo? Tenemos visita, pues si quieren esperar para mañana. ¿Y dónde se la han llevado? Pues si quieren esperar para mañana, la llevan, no sé dónde. Madrid, de ese concreto, han gaba pasa berriz, eta... Cheto, reña. Cabreo, se ya reña. Me dejan de pillar ahí, pasa, tan bueno. Ez zin barro egin hemen barrenean, hori nahi dute eta zara egin, isildu zaitez. Sumatzen zuen potentzia bat eta errabila bat. Oh. Arritxuan jarri biretzea eta hori egitea. Presoa preso da goste. Hemen egon jaenen preso da goste. Bilo familiak hola ibiltzea eta jendea adinakoak eta Reño con bierre de torrita.
konturatzeko hori zer den berentzat. Dispersio hori zula zentzuetan. Baldin bada gurasoire eta lagunai kalte egiatikan. Esaten de beti, behin eskatutzen ez batzoi eta honea, honea Euskal Herria, nik esan, ni Madride ekarri izkaila irutzen zait horren luze, 8 ordu terdi eta etortzeko ere bai. Eta ja bestia pentsatzen zenbat urte falta dagoen dikan eta ez. Eta baina atxena pasatzen dut eta ni etetzeko biziko nez. Ez gehan bile falta izango be. Ja, hori esko pentsatzen. Dile mitzien ez dira, Martin, atea zego denak elkartu behar dugu, denak elkartu behar dugu indikan hemen denak. Eta ja bat falta da, ez izke. Ez dela horren zaila izan behar, baina, bueno. Mundua eretzen horren zaila izan behar, da... batzuen interesen gati, pues, hola da, eta... Hala da. Bizitzia guain. Momentua, momentukoa bizi. Eta hori da bizitzia, bertzera, hemen nola bizitzen jendia. Beti ez teki hau inbardut, hori, eta azkenin diustako. Pasatzen da bizila bizi gabe. Eta horri ikasten da hori. Gauza txiki batekin bizi eta gozatu. Ez da ara joan behar hori ikasi behar da hemen, alba da. Bueno, guaietu gara itxera, eta guain espeuten bakarra da, pues, bidin zaudeten guziak, bai kotxez, furgonetan, migen txinekin, trenez, abioiez, o, alden moduan, behintzat etxera ongi aietzia, eta ziur izan jarraituko dugula gure senide eta lagunei bizitan, elkartasun uolde bat garagu, eta jarraituko dugu, eta urari ezin zaio paretik jarri, urak bere bidea bilatzen du. Hala, ongi segi!